Egia esan musika talde bat aukeratzea asko kosta zait, eta orduan indetena da musika talde asko barne biltzen dituen talde bat aukeratu dut. Ez musika taldeak bakarrik, kulturgileak ere osatzen dute talde hau, eta izena du Buruntzaldeako Gazte Sortzaileak. 40 aldian sortu zen talde hau, eta asmoa da kulturgile ezberdinak batu eta sareak osatzea. Kulturgile ezberdinen artean elkarlana sustatzea, kulturgileon eskubideak aldarrikatzea eta horren inguruko lanketa bat egitea. Buruntzaldeako Gazte Sortzaileak. Nere bizitzako diskoa esango nuke dela Jaio musika hil Berri Txarrakena. Berri Txarrak disko honekin ezagutu nun, naiz eta gerora aurreko diskak ere entzun ditudan, eta disko hontatik aurrera asko jarraitu duten talde bat izan da, esango nuke gehien entzun duten taldea Berri Txarrak izan dela, eta asko markatu nauen disko bat izan da, Jaio musika hil. Aukeratu duan kantua Dire Straitsen Sultan of Swing kantua izan da. Zergaitik, oso sensazio positiboak transmititzen dizkidalako, eta normalen goizetan jartzen detenean egun osorako irauten dit kantak ematen didan vibra positibo horrek. Nei asko gustatzen zaiten letra bat da Anariren Piromania abestian, abestiak daukan letra. Zergaitik, hitz egiten dulako, nik interpretatzen dut behintzat norbere kontraesanetaz. Eta iruditzen zait, gure kontraesanak ezagutu, onartu eta horiekin bizitzen ikaste balin badegu, askoz ere eraikitzaileagoak edo askoz ere ekintza eraikitzaileagoak egiteko gaitasuna eskuratzen dugula. Esango ditut 2 edo 3 erreferente, batez ere ni baterista naiz eta bateristak direnak, biak. Bata asko eragindun pertsona bat da Guantxe, Inoren Eroni taldekoa. Kontzertu desente eman ditugu elkarrekin, eta izan da pertsona bat asko fijatu naizena bere jotzeko eran, eta gero barneratu ditut ere beregandik ikasitako gauza ezberdinak. Eta berakin batera esango nuke Mikel Abrego, Anariko eta beste hainbat taldetako baterista, eta esaten dut bera pertsona bezala miresten duten pertsona badalako, baterista bezala ere bai, joteko moduagatik, bere trajektoriagatik, eta hoxe, Juantxe eta Mikel Abrego. Nik momentu honetan musikaren 80% streaming bidez kontsumitzen dut. Diska kolekzio handi bat daukat eta diskoak batez ere kotxean entzuten ditut, baina geroz eta gutxiago saiatzen naiz erosten, posible detenean, baina 80% streaming bidez kontsumitzen den musika. Daukat kontzertu bat oroimenean oso oroitzapen onak ekartzen dizkidana, eta da Usurbilgo San Esteban auzoan jo genuen kontzertua. Goatzen naiz lagunez inguratuta ginala, kriston ondo pasa nun, kontzertua borobilean jo genuen, gure inguruan zegon jendea, izan zen akelarre moduko bat, hor kandelak eta jarri zituzten borobilean, eta egun gogoangarria izan zen hori. Oso gustora juten naiz beti Tolosako Bonbereneara. Zergaitik, bat, kontzertuen programazio oso anitza eta orokorrean asko gustatzen zaitena dalako, eta 2, autogestioan eta musikagintzan eredugarria dan proiektu bat dala iruditzen zaitelako, asko miresten duten proiektu bat, eta iruditzen zait Euskal Herrian horrelako gehiago gara ditugula. Así que hoxe, haupa bombero. Flipatu nun eta asako gustatu zitzaidan, Irungo Mosku auzoan Lisabok jo zuen kontzertu bat. Enaiz goatzen noiz izan zen exacto, baino goatzen naizena da trantze batean sartu nindutela, beste espazio edo beste leku batea transportatu nindutela, eta biziki eta asko disfrutatu nuen kontzertu bat izan zen. Lisabo, Irungo Moskun. Baduda dauzkat galdera honekin eta 2 erantzun botako dizkizut. Bata, Melendiren Sin Noticias de Holanda, asko entzun duten diskoa da, eta bigarrena, Kaotikoren Rasca y Pierde. Ere oso zalean izan Kaotikona
nera bezaroan, eta asko entzun duten diskoa ere, hori. Erosi dudan azkeneko diskoa Ameba taldearen Elikatuz diskoa izan da.